52 urteko Elgoibartarra, kirol salia eta batez ere atletismo eta crossaren sale amorratua, ez. Orain dela ja 17 urte, crossaren zuzendaria eta mintxeta taldearen presidentea, ez. Crossa, inguru natural batean egiten da, esfortzua, disiplina, beharrezkoa da eta batez ere, gero lokatza dagoanean ikusgarriagoa da eta jendearentzako oso erakargarria, ez. Gure crossa antolatzen laguntzen 100 pertsona inguruan egoten dira, Elgoibartarrak, crossaren maitaleak eta eure gabe ezin izango zen posible crossa egitea inoiz, ez. Berez eskerrak ematen dizkigu beti eta espero dugu horrela jarraitzea, ez. Atleta afrikarrek oso umila dira, eskertuak eta beti rifarre batekin, ez? Eurekin hitz egitea eta postasuna ematen dizu, euren kontakizunak hizketan hasten dira zenian batez ere. Afrikar mailan batez ere Barega, 2 aldiz egon dela hemen eta oso gaztea etorri izanik bere izakera oso umila eta beti beste lekuetan ikusten zaitu denean beti eskertzen eta posik, ez, eta asko akordatzen da gutaz eta gero nesketan adibidez Helen Obiri atleta oso ospetsua eta importantia izanik zelan gure gana etorri den 2 aldiz eta beti izan dela etxekoa modukoa, ez? Beti esaten da zein da gure sekretua, ez? Gure sekretua gertutasuna, lana eta mimos eta kariñoz egiten dugulako gauzak, ez? Eta hori da beti esaten dugula, hori nabarmentzen dela beste lekuetan baino, ez? Orduan hori lanian jarraitu behar dugu horrekin. Eliteaz aparte, nagusien aparte, ume eta neska eta mutila asko etortzen diaz, Euskal Herritik, Espainia mailatik eta eurentzako ona etortzia, esan genezake katedrala moduan hartzen dutela, ez? Hain izarra handiak ikusi eta euren ibilbide berdinean aritzea, eurentzako ere postasuna eta ilusioz etortzen diaz beti, ez? Nik ezagututakoak, Bekele eta Txeptegei, eta gero nesketan Helen Obiri batez ere, esango nituzke bai. Han bertan dago, igeri lekuen esparruan, kriston ambientea egoten dalako eta lokatza egiten dabanean, kriston lokatza egoten dalako bai. Zapatuan euria eta igandean kriston egualdia egotia eta eguzkitsua eta hori guretzako aukerarik onena, ez? Hemen ikusi duzue, Juan Muerzan nazioarteko crossaren aldapari gogorrena. Hemen askotan erabakitzen dira crossaren irabazlea, bai nesketan, bai mutietan. Eta zati honetan, jendez gainezka egoten da.